Gurasoek ezin zuten euskara ikasi eta debekatu zieten euskaraz hitz egiten. Orduan, ja ni txikitatik argi neukan hori euskaraz egin nahi nuela eta jo nintzen ikastera, euskaldun berria naiz. Benetan euskara maite dut eta ega atera nuno hain dela ez dakit zenbat urte, baina errezagoa zen garai hartan. Baina egia esan, hemen Bilbon etorri nintzen Bilbora bizi izatera eta hemen Bilbon asko ez da egiten. Orduan ni belarri prest naiz. Zaitik naizen belarri prest, normalean eta batxutan jende asko egoten den inguruan euskaraz egiten eta ni nahiago dut haie jarraitzeaz, haien dauzkate oso euskara ona eta abiadura handia, baina ni esaten diet, mesedez jarraitu hitz egiten eta hori zen, niretzat garrantzitsua da ere ikastea eta berriro izatea buruan eta guzti hori. Eta hemendik bakarrik esaten dizut euskaraz egin behar dela, oso polita dela ekimen hau eta aurrera, oain dela ezakit 7 urte horrela, hasi nintzala euskarazko abestiak egiten eta benetan oso jarrera ona jasotzen adia nire lana eta aurrera, hemendik aurrera euskarazko abesti askoz gehiago egingo ditut eta ezakit oso pozik. Oso pozik hemen egoteaz eta zuekin egoteaz eta gora euskara!